Gurean munduko nazio zapaldu gehienetan bezala nahiko gaizki ikusten dut. Izan ere asimilazio prozesuak bere lan egiten du. Nazio horiek estadu moderno edo estadu etnozida horien menpe egon dira hainbat mendetan eta orduan horrek bere faktura pasatzen du. Alegia desnazionalizazioa edo hizkuntza eta kulturen ordezkapena eta azken batean estatuaren nazioarekiko menperakuntza. Orduan kontua da, asimilazioa arina izan baldin bada, badaude baldintzak, egoten dira baldintzak berriro ere nazio zapaldu horiek beren identitate eta bere hizkuntzatik hizkuntza errekuperatzeko, baina hori egia esan ez da gehienen kasua. Katalonia daukago hain zuzen ere itxaropenaren ikur bezala, baina gure inguruan bertan Frantzian eta abar dauden nazio zapalduak ikusita, egia esan asimilazioak lan ikaragarria egin du eta jadanik herritarrak edo nazioetako herritarrak frantsesak sentitzen dira eta hemen ere gauza antzekoa gertatzen da bai Euskal Herrian eta bai Galizian eta Katalunian bertan ere erdiak espainola sentitzen dira. Beraz, orduan, estatu multinazionaletako nazio zapalduen etorkizuna ez da itxaropengarria, alde erdi hortatik, zeren asimilazio, desnazionalizazioa edo akulturazioa edo dena delako hori, ikaragarri izan delako. Beraz, burua jasotzea oso zaila da, zeren eta desnazionalizatu den personak edo herriak edo komunitateak ez du sentitzen jadanik, beren gurasoak eta arbasoak izan zirena izateko, alegia kasu honetan euskalduna zen herri hau, baina iparraldea da horren adibide garbia, baina iparraldeko euskaldunak asko eta asko frantsesa sentitzen dira, eta orduan horiengan alferrik joango zera esanaz, herri hau euskalduna izan zen, eta zuen arbasoak ere izan ziren, eta orain berriro berreskuratu behar dugu, baina kontua da desnazionalizazio bat gertatu dela, eta orduan estatu multinazionalen enozidio hori nolabait burutu egin dela. Eta orduan, jogurrekin gertatzen den bezala, nolabaiteko kaduzitate zea badagoela, data badagoela, iraungitze data badagoela, nazio kontuetan, hizkuntza kontu hauetan, horregatik dira oso problematikoak, iraungi egiten dira, eta orduan fase batetik aurrera, asimilazio edo ordezkapen fase batetik aurrera pasatiren herriak gero berreskuratzea oso zaila da, esan dudan bezala, hain zuzen ere, jadanik ez direlako jatorrizko herriaren identitateko sentitzen, baizik eta estatu nazioak edo estatu multinazional, estatu imperialista horrek inposatu duen hizkuntza kultura eta historian bizi direlako.